musika zalea naizen aldetik ere kulturako atala ere begiratze dut. Berandu egire onartu beharra dukate noizean behin saltxatzen dudala. Ta... beharra da hola, ez? Argia bezalako ba, kasetaritza independentea egoteko Euskal Herri mailan eta ba, Gasteizen eta Araban Alabedi bezalako komunikabide bat ere egon beharra dago eta nik uste dut harremana ba, naturala dela. Ba, jorratzen ditugun gaiak, ba, bueno, txikate beste komunikabide batzutan ez dialako jorratzen eta hoxe, eta orduan argiak zerbait publikatzen duenean, pues, Alabediri edo Alabediko magazini eta interesatzen bazaie, ba, dei bat kontatzen dugu eta